Greba egin dute gaur Aiala Bidrioko langileek lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko. Urtebete daramagu negoziaketa hitzarmen negoziaketan eta 8-10 batzar izan eta gero, ez dugu aurrera pauso handirik ikusten enpresaren aldetik eta azkenean ez zaigu hau greba egitea, baino beste biderik eratu. Enpresak ez du miseria baino ez digu opatzen. Eta oso urrun daude oraindik guk nahi eskatzen ditugun hitzarmen honetarako espero ditugun onurentzako. Tentzio uneak egon dira goizean grebalarien eta poliziaren artean. Langileek adierazi dute poliziek mehatzu egin dietela fabrikako sarbidea blokeatzeagatik. Atzo gauean esen inor sartu, retenak bai, baina egia esan lantegia geldiritago guztiz. Gaur ere berdin gertatu da, bi pertsona sartu dira lanera, baina lan da guzti ere lantegia gelditako. Ez da euneko zeroa ateratzen dugu produkzioa. Espero dugu enpresaren jarrerak aldaketa bat izan dezala eta gure eskaeretara hurbiltzen joan daitezela, bestela ez zaigu beste modu edo mobilizazio batzuk egin beharko ditugu enpresak alda ditzan euren ideiak edo.